1967ko finala Anoeta pilotalekuan. Alfonso Irigoyen aurkezle eta gai jartzaileak iragarri zuen. Uztapiderekin jokatuko du Salvadorrek. Bost minutu eta erdira, uztapideri agurra kantarazi zioten, ea hala iskanbila baretzen ahal zen. Halaxe izan zen, baina ondoren, Salvador mikrofonora urgeratzean, txistuak eta oiuak berriro abiatu ziren. Noizbait, 7 minutu eta 4 segundora, Salvadorek kantatu ahal izan zuen. Neure gustura nagonik, poz gehiago izango nuen, albotik bia egonik. Zuek ez pasiate kontentu, errua ez daukatez nik. Sistua jodituzute bainan, maite zaituzte dorainik.